Datozen 20 urteetarako akordioaren lehen argazkia da, gaur arratsaldean Bilbon ataratakoa. Bigarren argazkia, akordioa erabat berretzeko duena New Yorken atarako dute datorren astean abenduaren 9. Sinatzaile guztiak pozik. Hitzarmen honetan ez daude bi alde. Ez. Denok bat egin dugu Guggenheim proiektuaren alde. Pozik gagoz, oso pozik. Guggenheim museoa aro barri baten erakusgarria da. Orain, inork ez leike zalantzan jarriko museo bat eraikitzea ideia aparta eta ausarta izan zanik. Akordioa luzatzea baino harago doa bi fundazioek sinatu dutena. Bilboko eta New Yorkeko fundazioen arteko harremana sakondu egingo da eta Bilboko museoak autonomia handiagoa izango du. Urtero 1.900.000 euro emango dio New Yorkeko fundazioari, baina horren buelta askoz diru gehiago omen da. Guggenheim Bilbao urtean 300 milioi euroko itzulkin ekonomikoa sortzen dau Euskadiren ekonomirako. 300 milioi euro. Urtero, ia 1 milioi bat bisitari izaten ditu museoak, eta aurrerantzean gehiago izango direla uste dute arduradunek.